Claro, emozioen adierazpen mugatua badaukagu, horrek eramaten gaitu ere garapen mugatua izatearena. Eta hortik, laranja erdiaren mitoa beste bat apurtu behar dana. Hemendik danak daukagu barneratuta apurtu behar denik, baina gorputzatik pasatzen danean, ba igual arazo gehiago ditugu. Ez? Ozen bat kostatzen da batzuetan, guk ezin duguna egin, besteen gandik espero dugu egitea, nolabait osatzeko guk ezin duguna. Eta inkonstinteki horrek baldintzatzen du asko harremanak. Orduan, importante pertsona eta talde, hau dana, hezkuntza emozionala, pertsona eta talde autonomoak garatzeko. Zeren, autonomia emango digu independentzia gero elkarren arteko harremanak libreak izateko. Ez bagara autonomoak, harremanak ez dira libreak. Bai?